Arratsalde. Arratsaldeon. Jakin eta egin dio gure alderdiko leloak. Eta horixe da azkenengo 3 urte hauetan gure alderdiak mailako hauteskunde hauek prestatzen aritu dena. Jakin eta egin. Jakin badakigu herri bateko udala kudeatzea ez da latxantzeteko gauza. Horregatik egin dugu. Egin dugu programa. Pertsona askoen iritzia eta proposamena biltzen dituena. 10 arloz osatua. Egin dugu talde sendoa. 10 arlo horiek kudeatzeko gaitasuna duten pertsonekin osatua. Trabajar por y para Zumaia. Horixe da gure ekimen, gure proiektu guztiak bultzatzen dituen helburuak. Gure ustez, Zumaiak talde lana, gidaritza eta kudeaketa eraginkorra behar ditu zailtasunak gainditzeko eta gure ametsak egia bihurtzeko. El futuro de Zumaia necesita solucionar los problemas de vivienda y aparcamiento, mejorar servicios para nuestra juventud y personas mayores, mantener la limpieza de nuestros barrios, calles y plazas, crear espacios para el ocio y la cultura y respetar el entorno natural en el que vivimos. Todo esto y más queremos construir con todas las personas que viven en Zumaia. Jakin badakigu zerrendan goazenok erantzunkizun handia hartzen degula. Horregatik gure konpromisoak. Nuestro objetivo es alcanzar el máximo grado de bienestar y desarrollo para Zumaia. Gure nortasunaren ikurra den euskara, normalizazio politikoa eta pakea, erabakitzeko eskubidea eta pertsona guztien giza eskubideak aldeztea ditugu oinarri. Defendemos también la capacidad de cada persona para elegir libremente su modelo de vida, tratando de que el respeto, la pluralidad y la convivencia entre diferentes rijan las relaciones y comportamientos sociales. Garapen iraunkorra eta ingurumenarekin dugun konpromisoa bultzatuko ditugu. Presentamos personas preparadas y comprometidas, con capacidad para llegar a acuerdos y trabajar conjuntamente con otros grupos y organizaciones. Nola nahi dugu gure Zumaia izatea, Zumaia euskalduna, Zumaia gaztea, Zumaia integratzailea, Zumaia solidarioa, Zumaia lugar habitable, Zumaia entorno respetuoso, Zumaia saludable, Zumaia garbia, Zumaia entorno amable para vivir. Ta guztia ulortzeko arduraz jokatuko dugu udal osatuko dugu. Hauteskundeak gainean ditugu. Orain gobernatzen ari direna, azkenen momentuan presak eta korrikaidia, adjudikazioak egiten, lanak egiten, kaleko zuloak ere orain hasi behar omen dute konpontzen. Orain, oposizioan gaude, orain dela 20 urte egoera berdinan geunden. Hauteskundea pasa eta alkatzetza lortu genuen. 16 urtean zehar, Eusko Alderdi Jeltzaleko gizon emakumeek lan izugarria egin zuten. Herriari buelta eman zitzaion, begibistakoa da. Proiektu asko garatu ziren. Etxebizitzak, industriaguneak, kirolportua, tren geltokia, herri eskola, kiroldegia handitzea, Azular eta Julio Beobideko obrak, ludoteka, gaztetxola, udaletxea berritzea, osasun zentro berria, saihesbidea, oikiko frontoia, Otezuri, Branka, Algorri zentrua, segurazki asko zaizkit. Legealdi honetan ere gure jendea, gure ordezkariak utzitako lan batzuk ere inauguratu dira. Ez dakigu datozen 4 urtetan zer egongo da inauguratzeko Zumaia. Krisi garaian gaudela alde guztietatik entzuten dugu, eta Zumaian ere bai. Gobernua eraginkorra eta sendoa behar dugu. Zumaiak dituen 3 erronkai aurre egiteko. Los 3 problemas más importantes que creemos que tiene Zumaia ahora son la situación económica, que aunque el gobierno actual diga que estamos en situación privilegiada por tener déficit cero, no hay que olvidar que en 4 años se han gastado 8 millones de euros que había en la caja. Entonces, lo primero que tendremos que hacer cuando lleguemos al gobierno, hacer un análisis
la situación económica y también de los servicios que presta el ayuntamiento y adecuarlos al personal que tiene. El segundo pilar importante sería herriaren txukuntasuna. Oso nabarmena da herrian edozein kaletik pasa edo plazatik egoera nola dagoen. Orduan, inbertsio handia egin beharko dugu datozen 4 urtetan, berriz gu zumaiarrak harro sentitzeko gure herria nola dagoen eta ze garbitasuna dagoen. Eta dudarik gabe, 3. kezka handia guretzako da langabezia. Azkenengo 3 urtetan, langabetuen kopurua Zumaian bikoiztu da. 2008an, ia 300 pertsona zeuden lanik gabe. Gaur egun 608 dira. Hoientzako zerbait egin behar da. Udalak, agian ez dazka eskumen handiak arrazori konpontzeko. Baina bai, formazio tailerrak bultzatu, erakunde desberdinekin lan egin, pertsona horiek aukera desberdinak izateko, eta baita ere gu planteatzen dugu enpresa arrobia. Iniziatiba berriei bultzatzeko eta laguntzeko. Beraz, gu ideia badugu, proiektu baditugu. Urte hauetan, lehen esan dudan bezala, lana egin dugu. Orain, herritarren ordua da. Proiektu ezberdinen artean aukeratu behar da. Proiektuak eta pertsona. Zeren papelean denok gauza asko idazten ditugu, baina gero bete egin behar da esandakoa. Orduan guk hori eskatzen dugu proiektuak eta pertsonak kontutan hartzea. Denak ez gara berdinak. Eta bukatzeko, zergatik eskatzen dugu konfiantza eta botoa guretzako, Eusko Alderdi Jeltzaleentzako, erakunde ezberdinetan kudeatzen dakien alderdia ordezkatzen degulako. Azkenengo urtetan, leku berean egon gararako, hori Josebak esaten du. Beti PNV izan geha. Prest gaudelako Zumaiaren alde lan egiteko. Prest gaudelako gure onena emateko. Eta Zumaiak merezi dulako. Horregatik, maiatzaren 22an, datorren igandea, botoa EAJ PNV-ri. Gora Zumaia eta gora Eusko Alderdi Jeltzalea!